Hementxe Ataungo Perunezar baserrian jaio zen Jose Miguel Barandiaran 1989ko abenduan. Arkeologo eta etnografo garrantzitsuenetako bat izan da zalantzarik gabe. Aralarren ekin zion Barandiaranek historia horreko ikerketari 1916an. Mendizerra honetan entzun zuen lehen aldiz gentilen akabera adierazten duen Kismiren kontakizuna. Mitologia eta arkeologia bat egin zituen, bai, eskusa horrekin hasi zen arkeologia munduan, nolabait gentilen bila hasi zen eta azkenean giza arrastoak topatzen bukatu zuen. Erabat galtzeko zorian zeuden ohitura, sinesmen eta kondairak bildu zituen, horien artean bat zuen gustokoen. Torto, deitzen diote ata honen, tortoa, baina hemendik kanpora tartalo bezala ezaguna dena, ezta begi bakarra, eta orduan horren historia kontatzen zigun berak. Hori zuela oso gogokoa. 1936ean iparraldera erbesteratu zen, bere ilobak ez zuen 22 urte bete zituen arte ezagutu. Aduan lan ez da honen bat, handik bialdu zen, arek estraperlon, eaman genuzten, pasago genuzten. Eta antziko zuen hau zaran. Arrituta, gizon txikiat, hain txikie, baina bizkorra. Munduan zehar ibili zen arren, Ataun beti eraman zuen bihotzean. Ni han jotzen mintzan zara mendi batea eta ikusten mintzan hemen haitxuko mendipunta hori. Ni horren babesea ezautu naiz bueltauko, sekula. Eta azken urteak jaioterrian eman nahi zituela eta Sara etxea eraiki zuen. 17 urte egin eta gero Ipar Euskal Herrian Atauna etorri zenean, beti esate zuen, orduan sentitu zuen beroaldi eta pozarrekin, iraunzuela bizitza osoan. Hemen erreginen bisita jaso zuen. Helikopteroan etorretzen metxe jatxe zien, eta goi ez zuen inoi arrimatzen dute familiko hori. 11 aitortza jaso zituen, baina gizon apala izan zen amaren aholkuari jarraituz. Ikusten dek, orduan eta ale gehiago, orduan eta apalago. Horrela izan behar dik ere, hori esan omentzion amak. Euskal kulturaren aitak lanari emandako 75 urte luzeetan 575 idazlan plazaratu zituen.